Japonia herrialde berritzailea da. Teknologia digitalen esparruan bai behintzat. Mundu fisikoak eta virtualak bat egiten dute hango errealitatean. Digitalizazio hori Olimpiar Jokoetan ere islatzen da. Hainbat esparrutan puntako teknologia erabiltzen ari baitira. Jokoak 8K bereizmenean ikus daitezke Japoniako NHK telebistakatean. Kalitate horretaz gozatzeko baina telebistak ere puntakoa behar du izan. Probak bereizmen ezin hobean, 360 graduan eta denbora errealean ikusi ahalko dira. Hori gutxi ez eta 3D teknologiaren bitartez ere ikusi daitezke atletak. Lau kameraren bidez partaide bakoitzaren 3D ikuspegia lortzen da. Eta horrela, inteligentzia artifizialari esker jarraipen zehatza egin alzai ordenagailutik. Mugimendu guztiek ondo analizatzeko bide ematen du horrek. Horrez gain, jokoetan 5G teknologia ere erabiliko dute. Datu kopuru ikaragarria ematen dute abiadura izugarrian, eta hala kasetarien lana errazten dute. Ez da erreza horrelako teknologia eskura jartzea, baina egiari zor askoren lana eta gozamena errazten du. Are gehiago jakin da oraingoan zeltasunak daudela jokoak bertatik bertara ikusteko.